Hasiko gara laugarren ikerketarekin azaltzen. Honen izena, variables asociadas al uso de pantallas al término de la primera infancia da, bai, hau egelan topatu dezakezue. Ikerketa hau badago eginda iaia ikusten duzuenez 100.000 ikaslekin, bai, hauek badaude lehen hezkuntzako etapan eta Andaluziakoak dira, bai, Espainiakoak. Ikerketa honen bidez aztertzen da ze aldagaiek eragina daukaten pantailen aurrean denbora asko pasatzearekin, bai, horretarako joango gara hemen behan topatuko dugun taulara, hauze baita taula garrantzitsuena, eta orain aztertuko dugu. Hauze da taula garrantzitsua, bigarren taula. Taula hau aztertzen dugunean, taula gomendatzen dizuet bitan zatitzea, bai, eta hemen bi aldagai hauen artean lerro imaginario bat sortzea. Lehenik eta behin, aztertzen da oheratzearen orduak eragina daukan pantailen aurrean denbora asko pasatzearekin. Alegia, lehenago oheratzen diren aurrek probabilitate basuagoak dauzkate pantailen aurrean denbora gutxiago pasatzearekin, hori da aztertuko duguna lehenengo analizi honetan. Horretarako, fijatuko gara bakarrik azkenengo zutabe honetan, bai, odds ratio zutabean agertzen, odds ratio zutabe horretan agertzen diren baliotan. Odds ratio analizietan zer egiten da? Beti izango dugu erreferentzia talde bat, bai? Kasu honetan, kategoria de referentzia etiketarekin. Hemen, erreferentzia taldea bada bederatziak baino lehen oheratzen diren aurrak. Hori bada kategoria de referentzia. Eta odds ratioetan egiten duguna bada beti konparaketak egitea erreferentzia taldearekin. Beraz, hemen 3 konparaketa egiten dira. Los niños de antes de las 9 con los de las 9 y las 9 y media, los de antes de las 9 con los de las 9 y media y las 10 y los de antes de las 9 con los de más tardes de las 10. Beraz, 3 konparaketa dauzkaguan. Esan dugu garrantzitsuena badela azkenengo balio hau, eta horretaz aparte ere hemen agentzen den zutabea garrantzitsua da jakiteko zenbaki hauek esanguratsuak diren ala ez. Gogoratzen bazarete, p-balioak aztertzen ziren. P-balio hauek 0,05 baino txikiagoak zirenean esaten genuen ezberdintasun esanguratsuak zaudela. Eta 0,05 baino altuagoak baziren esaten genuen ezberdintasunak ez zirela esanguratsuak. Pizka bat zuek ulertzeko odds ratioek nola funtzionatzen duten, beti odds ratio bat egiteko beti bi bider biko taula bat sortzen dugu. Hemen badaukagu erreferentzia taldea, ez da, hora da kostarse antes de las 9, eta hemen ikasle batzuk sartuko dira sí kategorian, no? O sea, los que sí que se van antes de las 9, eta beste batzuk izango dira no. Eta los de no, zein ordutan, ez da, oheratzen dira. Bakasu honetan lehenengo erreferentzia taldea bada, lehenengo konparaketa bada de las 9 a las 9 y media. Ze hauek ez dira erreferentzia taldea, bai? Hauek bai dira erreferentzia taldea, hauek ez dira referentzia taldea, baina naiz eta referentzia taldea ez izan, sartzen dira ordu honetan, bai? Ze bada lehenengo konparaketa, bai? Entre las 9 y las 9 y media. Bestalde badaukagu beste aldagai bat, tiempo excesivo delante de las pantallas. Hemen ikasle batzuk sí pasan tiempo excesivo delante de las pantallas, beste ikasle batzuk no pasan tiempo excesivo delante de las pantallas. Horrela eginda, topatuko ditugu 4 balio ezberdin, bai? A, B, C, D. Hauek badira maiztasunak, bai? Zenbat ikasle sartzen dira que sí se van antes de las 9 y sí pasan tiempo excesivo delante de las pantallas? Zenbat ikasle sartzen dira antes de las 9 y no pasan tiempo delante de las pantallas? Bai? Eta horrela kasu guztiekin. Hau eginda eta formula hau aplikatuz, bai? C bider B zati A bider D, honek ematen digu zenbaki bat. Bai? Zenbaki hori bat baino altuagoa baldin bada, esaten digu oheratzea kasu honetan eragin negatiboa daukala. Alegia zenbat eta oheratzea altuagoa izan, orduan eta arrisku faktore potenteagoa dela, bai? Hori bada bat zenbakia baino altuagoa denean. Bat zenbakitik oso gertu dagoenean, orduan horrek esaten du ez daukala eragin negatiborik. Bai, eta beraz berdin dio zein den oheratze ordua. Bestalde badaukagu odds ratioa bat baino txikiagoa baldin bada. Kasu horretan ulertzen da eragin positiboa daukala eta beraz babes faktore bat dela.
Hau garrantzitsua da ulertzea, hiru balio hauek, bai? Bagoaz orain berriro taulara. Ikusten dugunez, hartzen badugu lehenengo lerroa, eta odds ratioa aztertzen badugu, bada 1,12. Gogoratzen baduzue lehenengo konparaketa honetan, konparatzen dugu los estudiantes de antes de las 9, los que se acuestan antes de las 9 y los que se acuestan entre las 9 y las 9 y media. Kasu honetan odds ratioa bada 1,12. Eta 1,12 hori ikusten gogoratzen badugu badago batetik oso gertu, baina ez dakigu estatistikoki esanguratsuak diren bi talde horien arteko ezberdintasunak. Horretarako sig edo p, bai, sig eta p sinonimoak dira, konparatzen dugu, edo ikusten dugu. Hau bada 0,284. Beraz, zenbaki hau bada 0,05 baino asko altuagoa, eta beraz, esaten dugu, bi taldeen horien artean, los que se van entre las 9 y las 9 y media y los que se van antes de las 9, ez daude ezberdintasun esanguratsuak. Bai? Beraz, ume baten kasuan berdin dio bederatziak baino lehen oheratzea, edo bederatzi eta bederatzi terdien artean oheratzea, ze horrek ez dauka inongo eraginik zenbat denbora pasatzen duten pantailen aurrean. Bestalde, urrengo konparaketa bada urrengo lerrokoa. Los que se van antes de las 9 con los que se van entre las 9 y media y las 10. Eta hemen ja zenbakiak pizka bat aldatzen dira. Ikusten dugu odds ratioa badela 3,05. Eta sig edo p balioa bada 0,000. Beraz, hemen bai ezberdintasun esanguratsuak daudela. Orduan, ulertzen dugu zenbaki hau esanguratsua dela. Bai? 3,05. Zer adierazten du 3,05 honek? Adierazten duena bada que los niños que se van entre las 9 y media y las 10 tienen 3,05 veces más probabilidades de desarrollar tiempo excesivo delante de las pantallas en comparación al grupo de referencia. Bai? Talde honetan kokatzen diren aurren kasuan, 3 aldiz probableagoa da pantailen aurrean denbora gehiegi pasatzea erreferentzia taldearekin konparatuz. Bai? Beharrezkoa bada eten bideo hau eta berriro ulertu aipatu dugun esaldia. Hori baita odds ratioen gakoa. Bai? Zenbaki hauek gogoratu esaten digutela zenbat aldiz probableagoa den zeozer gertatzea. Bai? Kasu honetan ikusten dugu que los niños que se van entre las 9 y media y las 10 son 3 veces más propensos, 3,05 veces más propensos a desarrollar tiempo excesivo delante de las pantallas, ¿vale? Tiempo de las pantallas, en comparación al grupo de referencia, que es los que se van antes de las 9. Eta azkenengo konparaketa bada los que se van más tarde de las 10. Eta kasu honetan prozedura berdin-berdina da. Badaukagu odds ratioa badela 9,5 eta p balioa edo sig balioa, bai goratu berdinak direla, bada 0,000. Beraz, ulertzen dugu talde horiek ezberdinak direra. O sea, no son los mismos grupos los que se van antes de las 9 que los que se van más tarde de las 10. Bai, talde horiek ezberdinak dira. Odds ratio honek adierazten diguna bada talde honetan kokatzen diren aurren kasuan, alegia 10 baino beranduago eratzen diren aurren kasuan, ia 10 aldiz probableagoa dela aurra hauen kasuan pantailen aurrean denbora gehiegi pasatzea erreferentzia taldearekin konparatuz. Los niños que se acuestan más tarde de las 10 son casi 10 veces más propensos a pasar tiempo excesivo delante de las pantallas en comparación al grupo de referencia, que es los que se van antes de las 9. ¿Vale? Beraz, han badaukagu ja lehenengo ondorioa. Eta esan genezake zenbat eta denbora edo beranduago oheratzen denean aurra, orduan eragin negatiboa izango du pantailen aurrean pasatzen duen denboragatik, ezta? Salbuespen bakarra bada hauxe, ezta? Los que se van entre las 9 y las 9 y media. Beraz, zein izan beharko litzateke gure gomendioa irakasle bezala? 9 terdiak baino beranduago ez oheratzea, bai? Lehen hezkuntzako ikasleen kasuan. Bestalde, bagoaz beste analisi mota batekin. Eta bada hemen behan topatzen ditugun aldagai hauekin. Bai. Hauek badira erregresio linealak. Eta ja gutxi gora bera badakizkigu nola interpretatzen diren klasean ikusi genituelako. Gogoratzen baduzue erregresio linealetan saiatzen garena bada iragarpen bat egitea. Bai? Horretarako badauzkagu aldagai aske batzuk,
bai, unas variables independientes, eta bestetik menpeko aldagai batzuk. Kasu honetan, menpeko aldagai bakarra daukagu, eta bada zenbat denbora pasatzen duen haur batek pantailen aurrean. Lehenengo aldagai askea bada actividades extraescolares de deporte. Bai? Gogoratzen bazarete regresio lineal batean aztertu behar genituen bi balio ezberdin. Alde batetik sig edo p balioa, bai, horrek adierazten du, bi aldagaien artean lotura esanguratsua zegoen ala ez, eta bestetik beta balioa. Beta balio honek esaten zigun, erlazioaren norabidea. Lehenik eta behin ikusten du, actividades extraescolares de deporte, minus 0,400 eta 456, eta sig bada esanguratsua, 0,000. Honek adierazten duena, 0,000 honek adierazten duena, bada bi aldagaien artean lotura esanguratsu bat dagoela. Eta gainera lotura hori edo horren norabidea alderantzizkoa dela. Zer ikusten dugu beta balioa negatiboa dela. Beraz, honen interpretazioa bada zenbat eta eskolaz kanpoko ekintza gehiago egin kirolekin lotzen direnak, orduan eta umeek pantailen aurrean denbora gutxiago pasatuko dutela. Hau bada aldagai askea, gogoratu la variable independiente es la que influye sobre la variable dependiente, que en este caso es tiempo delante de las pantallas. Beraz, esaten dugu zenbat eta eskolaz kanpoko kirol gehiago egin, orduan eta pantailen aurrean denbora gutxiago. Zenbat eta lehenengotik gehiago, orduan eta bigarrenetik gutxiago. Bigarrena, bada gauza bera, baina musikarekin lotzen diren eskolaz kanpoko ekintzak. Eta hemen ikusten dugunez, patroia berdina da. P balioa bada 0,000 eta beta balioa bada negatiboa. Beraz, esaten duguna bada musikarekin lotzen diren eskolaz kanpoko ekintzek eragin negatiboa daukatela pantailen aurrean pasatzen duten denborarekin. Eta hori ondo dago, ezta? Azkenean zenbat eta eskolaz kanpoko ekintzak gehiago egin musikarekin lotzen direnak, orduan eta pantailen aurrean denbora gutxiago pasatuko dute aurrek. Gauza bera gertatzen da hizkuntzekin, ikusten dugu estatistikoki esanguratsua eta beta balioa negatiboa, eta asistentzia actividades culturales gauza bera, hauek adibidez izan aldira korrikan parte hartzea, ikastetxeak antolatzen dituen ekintzetan parte hartzea, horiek badira asistentzia actividades culturales. Hemen ikusten dugu ere behin berriro, estatistikoki esanguratsua dela, lotaien arteko lotura, eta beta balioa bada alderantzizkoa. Beraz, zenbat eta hemendik gehiago, orduan eta hemendik gutxiago. Honen ondorioa, azkenengo atal honen ondorioa, bada zenbat eta eskolaz kanpoko ekintzak gehiago egin, ikusten dugu guztiotin esanguratsua dela, zenbat eta eskolaz kanpoko ekintza gehiago egin, orduan eta aurrek denbora gutxiago pasatuko dutela pantailen aurrean. Eta hori nahiko logikoa da, azkenean aurrek denbora gehiago pasatzen dutenean eskolaz kanpoko ekintzetan, burua beste leku batzuetan daukat, haien buruak beste leku batzuetan daukate, eta logikoa denez, pantailen aurrean denbora gutxiago pasatuko dute. Hori izan da guztia, hurrengo bideoan jarraituko dugu eta animo honekin.